baten, ez dauko izenik, ez dauko izenik zelan hainbeste froga egonda eta holako kasu hain argi bat izen biko ditzaken honetan, epaien aldetik izatea hainbesteko utzikeria eta utzikeria baino gizartean oso errotuta dauzen dinamika batzuk handian judikaturan eta holako gune oso ez dakit falocentriko esan edo oso holako giro falocentriko gehitan ondion asko daula itzeko eta holako sententziak badia horren isla besterik ez die eta guztiz lotzak isa. Eta nik uste dagokiguna gizarte moduan dala presinua etxia, jarraitzea azken baten feminismoak eta azken aldizan aurrera daroien aldarrikapen horrekin, ze azken baten, argi dau gizartean ez badau aldaketa bat, ez badau gizarte moduan, gizonok be asko daukogu hausnartzeko, asko daukogu itzeko, eta beste gauza askotan moduan gizartea izan bida hemen aintzindari, eta ez bada bultzatzen gauzak ez aldatuko, eta Nagore Lafajen kasutik 10 urte pasau die, eta antzerakoetan gaz, eta hori oso tristia iruditzen zat, eta uste dute gizarte moduan dagokigula bultzatzea, eta azkenean politikoak eta legegintzan ardura daukien horrei pila jarri, euren burue pila jarri, azken baten hausnarketa oso sakon bat itzen dau falta, eta guri dagokigu hori itxia, bereziki gizon.